Kaixo, txorinatarrok, heldu da eguna zigor. Izan gira, bizitzanein rock'n'rolle, jihi! Jiha, heldu da! Hori esaten da, alaba esaten dute estatu batuetan. Bene, bueno, gaur bada, maratoiaren eguna ikusiko zinuten, ja, ETV ikusten bat zeuze, ba ikusiko zuen. Eta irratian entzungo zuten, eta... Lekudanetan. Danien agertu da, eta egun hauetan guk pixkat aurreratu diego, baina bai, iritsi da egun azkenean. Hori da. Eta, bueno, hemen gaude, berriro eskatzen. Gu gara, beti eskatzen gaude, padre. Beti eskatzen gaude. Nire aitzak erakutsi zian, emoten dizuten guztia hartu eta ez dizuten ematen eskatu. Orduan gu gaude, egun hauetan hartu indugu eta oraindik eskatzen jarraitzen dugu. Gaur EITB maratoia da, eta zuen doaitzak behar ditugu. Mesedez, intzazue, ekarpena, telefonoz, bizun bidez, badaukazue bai zenbaki bat eta hor zuen kontu korrontearekin dirua, bueno, erraztasunak denak. Informazioa badaukatzu bai pantailan, bai, bueno, katian aukiko dugu egun osuen zehar, eta aurtengo leloa bizibedi, biziposa, saltzaro aktibo baten alde, eta hori ez, urte askoz bizitzea, baina kalitate onakin. Mesedez. Eta, bueno, bizitza ona aukitzeko zein bidan, ondo jan. Eta guk orduan gaur bi errezeta oso goxo ekarri dutzuegu hortarako. Nire errezeta izango da plof deitzen da. Plof utxina usuen eska? Ja, baina ez da F-ekin bukatzen, V-ekin da, plof. Plof, beste energia badaka. Bakizue, txorinen urtean zer itxen ditugula, pia bat errezeta seguneroko saioa da, orduan beti gabiz hor, inspirazioa da bilatzen. Eta gure taldekide baten ama, Uzbekistanen egonda uda honetan, edo joan zan uda baten, eta bertako errezetak, gomendo dozku hau itxia. Eta da olako gixatu bat bertan tradizionala dana, gero kontakotzu dugu aputxo bat informazio gixau, eta esan dakoa. Plof, zuria? Plof, geratu. Manikatza horretu nizuen, sasoiko zerbait ingo du, gaztainak boltzakadaka dauzkado etxean, eta gaztainakin, hemen ez dauka horren beste kultura, baina, bueno, Galizian, Italian, eta irina egiten dute, eta horrekin, irin batekin zerrin alda, zerbait erreza, kafesnean busti aldana, bizkotxoa. Bizkotxo bat ingo du, gaztaina bizkotxo bat, eta hori izango da, gorko bigarren errezeta, zerbait erreza, azkarritekoa, eta gaztaina irina, egia esan, horako belarden da ematen ere aurkaitu izan dut, eta hor daukazue, bueno, beste produktu bat erabili aldo zuen. Hori da, gaurko erreztak original datoz, eta nire platera zela nahi goten, zigor? Bota. Holaxe. Txalaragia gatzakin eta piperoltzakin kasola baten gorritxuko. Bitxartian tipula txikitu eta tipula kasolara gehitxu gorritu arte. Gero azenarioarekin gauza bera egin, espeziak eta salda gehitxu eta 45 minutuz egosi. Azkenik arroza eta titxiri egosiak bota eta 20 minutuz gozinauko. Hemen txe, bieduguna da olako kasola baten, sua, berua, olixua, eta hemen joango da dana enjaguk normalien aragi gixatu eitzen dugunean etxian, eitzen dugu aragixai gorritu bat emon, kanporatu, eta gero hor barazkixak erregozi, eta... Bueno, jende askon dago egiten danean, dana batera, barazkiak eta behin gorrituta... Nik etxian ez do jende askon dago egiten. Bai, nire desan aldatu egiten dela kontua, eta ze hor egia da, hobeto askatzen direla azpiko zuku guztiak. Barazkiak egiten baituzue, baina bestela, ez baduzu zikindu nahi plater bat, hartzen duzu, eta horra bertara barazkia botatzea badago. Hori da, eta nik normalian hori txerri masaiak eta itxe itxutanean, aragi gixatu, normalian horren itxe du lehenengo aragisa, gero erretiratu plater batera, eta gero hor bertan zukuetan, barazkixak lasai erregozi, denbora luzez. Baina kasunetan, dana batera egingo, ze hau da plater bat, batera jaten dana. Eramate ditxu, arroza, txitxirioak, barazkiak, espezia pila bat eta aragia. Aragianik txalana aukeratu dut, baina han normalean igual txerrikia eta txala aukeratzen da. Ze zabiz ikusten, ze falta da? Kazana falta da. Kazana ez dut erabiliko, nik lako lapikua. Kazana da daukien lapiko berezi bat olan baltza. Burniskoa, berezia. Baina inalda kazan gabe, ez? Bai. Hori da, guokean itxen dien errezeta bezala, zuk aldo zuzartagin baten egin. Beste xarma badauka. Edo balmazerako putxeratan einjako babarrun batzu bebai beste xarma badauki, baina kasolan edo eltzekari azkarrian itxen baitxugu bebai. Nik egia da, Uzbekistanen, hau inalko da hemen, baina gainean dauen Kazajistanen, Kazanean inbarko da, bai edo bai, ez? Hortik gator.
ez dakit baina egia da, kasualidadia, no, bitu, gainean, a ber, kokatzeko hor pixkat, ez? Hau dago, Kazajistan eta Turmenistan bitartean, mapa hor daukazu, hor daukazu mapa, hor erdian, gero Afganistan dago berago, kokatzeko mundua, hor Asian, dago, eta, bueno, ba, egia da, Kazan eltzekarian, Kazakistanen erabiliko dute. Igual, bai. Esan nik esan, bai, banakien burnizko eltzekari batean, lapiko batean egiten zala, bai, nekeen izena Kazan zanek. Eta beti, gaur ikasi du, beste zerbait. Bai. Bueno, ba, urrutiko... Bai, urruti dau. Urruti dau, bai. Mendikara 6-7 ordu beharko, gutxi gora era, nik ustot, kalkulatzen, eta, bueno, ba, antzat turismoari irekitzen ari dan herrialde bat omen da, honek, herri eta eraikuntza oso bereziak eta alde hortatik, holan pixkat, gustatzen zaio nahi arkitektura eta olako gauzak, oso interesgarria den herrialde bat, eta guk holan informazioa du pixkat bertako platerena, ez? Ba, hau errezeta hau, ikusten duzu moduan, guri hemen gustatzen zaizkion errezeta horietako dira, garai batetako errezetak, dana plater batian. Dana plater batian, osagai xumeak edo errez aurkitzen dienak, igual gauzarik olan desberdinena espeziak die, baina, bueno, espeziak bebai, kenduta martorria, holan, martorria ziak, beste danak, kuminoa, pipera dutza eta kurkuma, ba, etxian aurkitzaeko erresa dienak. Ba, han, normalian, bueno, herrialde nomadak, ardia eta orduan, bueno, ba, asko izaten txuze, eta errezeta hau, oikoa berez, ardi aragiarekin, arkumearekin, edo ardiarekin eitea da, eta gainera, gixatua dan hontan, seguruenik, ardia erabiliko. Ardia, boixe, zeinek behar duen... Nortasuna daukan aragiak. Nortasuna daukan aragia, eta egozketa luzea berrituenez, errezeta hau bada, zaten dute ban, bueno, lehenko poliki behar dana, gero, bueno, saltza potente bat, dana zurgatzen du, gero arrozak ordena zurgatuko du, eta, bueno, batera eta bestera zi joazten hortan, utzi horre egiten, eta ero plater bakarra jan, eta, bueno, ez dakit siestarako eroitxuraik ero badaukaten, baina segi lanean, gauer arte hau jan ondoren, hau jan da, ohera juteko ere, ostra, digestioa, honek ordutxo batzuk behar ditu, Ixutxua da, eta bertan esaten dabe gainera, badala plater bat, han balixo dagoela gozaltzeko. Joaten zarenian da kalietara, nik irakurriot, honen usaia etorte gatzula ez, aragisa holan espeziatuana, ze, bueno, energia bide dauen ikusten dut goixetik goix, nik aukeran tostatxo batzuk tomate aputxatein kafesne bat, baina antza, udbegin estanen, hau bai, gozaltzen da dela. Oin gozaria eta hitz egiten egon garela. Astri, bitu, lehengunen, goratzen zara turroietak nola egon ginen hitz egiten, aste honetan, turroi bereziak eta duela, eta, bitu, hemen, kurria daukagun honetan hitz egin genuen, badagoela kurkuma, bai, parkatu, kurkuma, bueno, hola, kolorea kurria tertzea, bueno, familikoa, horti doa. Bueno, omen dago, eta oin gozaria ipatu duzuna, Katalunia jundan gozaltzeko jenteak zer hartzen du asko, pantumak. Batara dute turroi bat pantumak esapur. Benetan? Bai. Ez que, lego, behiratzen gero hori, turroiena eta ez da egizer gero gainetik berriro errepasatzen da ez da izan, da esan, ostra, pantumaka turroia. Bueno, haizu, honegin dia zaiola, hori jaten duenari, eta hortarako ez dakit, utziko duten tomate birrindua, ero igurtzi behar den tomatea, ze hortan bakizue, katalanak gero gaur egun saltzen dute, ez? Pototxoan holan tomate birrindua gainean, baina beraiek esaten dute hori Katalunian pekatua da. Hartu behar dut tomate bat, erditik bostu, eta ondo igurtzi, bere hasi eta aragiarekin. Baina tomate berezi batzuk die. Txikitxoak holan diena pixkat. Eske egiteko tomateak edo han Katalunian tomates de penjar. De penjar. De penjar. De penjar. Oso, no? Eta hemen kurkuma ipatu duen hortan, han espezietan ezin dira sekula falta kuminoa, zoriandroa, kardamomoa, piperrautza, azafraia eta kurkuma. Hemen sartu dugula. Orduan, bueno, badaukate espeziak erabiltzeko ohitura eta joera, eta bereien, errezetak ontzekoa. Beti esaten dugu, hortan, espeziak erabiltzeko garaian, Euskal Herrian eta niko, gaur egun bai esautzen ditu. Lotxatia gara. Lotxatia, baina nik esaten dizut, garai batean, hemen erabiltzen duen bakarra, espezia, piperrautza,
hau piper beltza, esaten dena, piper beltza, piper rautza, eta gutxi gehiago, gero egia da, bueno, paella bat imar bat zenun, azafraia erabiltzen zenun, eta hortik, entzuten hori, nola, kurria eta olako egiten entzun, bai, entzuten egiten, baina, Euskal Herrian, ze penintxulan bai erabiltzen dela kuminoa adibidez, erabili izan da eltzekariak eta egiteko, baina Euskal Herrian ez da asko erabili ez. Ereinotza, espezia moduan, behintzan eretxean, espezian kajoian zauen. Ereinotza hona beti izan da, eta oso hortan bere funtzioa ondo betetzen du da, adar batean dagoenean, eta San Blas roskillak inguruan dauzkanean. Hori da ereinotzaren funtzio hoberena. Hortik aurrera ja kosinatzeko eta, errezeta batzuetan agian, ostotxo bat, sartu bat zaio. Baina oso goxua ereinotza, benetan, roskilla ez da ikuturik ematen dien, Gehiago apaintzeko, hau da. Baina, eta ze goxua duten roskillak. Hombre, roskillak bai. Bueno, a ver, azkenian, hau izango da, guk Gabonetara pasatzen badu, Gabona baino 2 hilabete lehenago, ja, ikusten genituan, turroiak eta, ez? Holan, dendetako apaletan eta. Bueno, otzailean San Blasa datoz. Orduan ja, hor gaude 2 hilabete. Bueno, hemendik aurrera, hasi beharko hemendik dei bat, San Blas roskillak zekero, gure alesek ekartzen dizkigu elgoi barretik. Bueno, ekartzen baizkigu egin ere, guk jango ditugu. Naiz eta, bueno, lehengune aipatu zen, zein izan zen ezala sasoikua. Tomatia. Baina beste zerekin, ze jakizala, aipatu nizola. Turroiana. Berdina. Jan alda urte guztian roskillak eta jan ditugu. Eta nik uste ez dakit ze gozotegitan, sasoitik kanpo, opillak honek, San Blas opillak, ez roskillak, San Blas opillak, ikusi izan ditu da. Niko gisa erostoten lekuan, algortako okinde gisan, saltza itxuste errege opillak, gaina, errege opillak ez osoak, errege opil zuloak deitze dutzie, diolako, brioxogi antzerako batzuko lan borobitxuak, baina daukie, errege opilla itxendan zaporiakin, laranja lore urakin eta holan, eta horrek urte osoan dauz, enkarguz, domeketan, bakarrik, baina eskatu zeike. Beraz, norbaitxek, ze ontxe bada sasoia, ontxe ja segitzuan handiko etxugu. Toki guztietan, eta, nola, ikusi izan ditut, oraindik erregetarako 2 aste, baino gehiago falta die, gutxi gora bera. Eta ja jendea enkargatzen. Eta ja jendea enkargatzen, eta erosten. Eta erosten. Baina erosten ez egun horretarako, erosten, bilarko kafesneakin nolan aputxoa guzitzeko merixendan. Beto gure, nik, hemen, izan dizut behin baino gehiotan, gure etxean erregek sekul estigu ekarri oparirik. Oparirik ez, baina opila etortzen zen, eta opili hori kafesniarekin, zoragarri. Opari hona da hori? Zenbat baba janote ditudanik, ez esatea hartio, ni tokatu zaidala. Benetan? Trau. Zure etxean zeitzen zen, platerak fregau edo ordaindu? Gure etxean, ez ordaindu, ez platea ez, baina ja, zurito kaiatzen zirike, eta jan, ez da pasatzen, ez da, babarik ez dago ekarri. Astu ingo zitzaien, ze batzutan astu ite zitzaien. Eta gero zigor kristioko tripako minakin atzalde dan. Kroa. Horrek ez da, hori digestibu da. Zera... babak izaten zinean, ez porzelanazko figuratxuek, ez? Ez, hori tokatuz gero hori irakusten zen duen arro asko, gaur beste pusketa tokatzen zain. Haragiak esan duguna, bertan, espeziak barazkiak asko jartzen dituzte, barazki pila badokate, haragiak normalean arkumea ardia jaten dute, baita beikiak eta saldia ere, ohitura badokate, saldi haragia ere jateko. Errezetak, ekarri izkizu batzuk, platerra diresgarrienak, ezagunenak, daukau xaslik. Xaslik. Bai, holako haragi broxeta antzeko batzu dira, arkumeana, beikianak ero oiasko ere izan aldana, eta honek ospineetan despeziakin marinatzen dituzte, eta ero txingarretan erretzen dituzte, ez? Ogi holako zapal batean hartu eta horre zerbitzatzen die, eta badango plater tipiko bat. Gero manti, die lurrunetan egindako lako empanadilla batzuk, eta honek haragiz eta tipulas betia juten dira, eta horrek esan da, hori daukat, errezeta bat eiteko asmoa, honek pita hogi bat hartu, horako hogi arabiar batero, eta egin, ez da, haragi bolen nasketa, ez? Baina noski, hango
eta arabiar herrialdetako espeziak erabilita. Kuminoa sartuko genioke, piperrautza, egazino, gustatzen zaiguna. Nastu ondo aragi hori, ireki, pita ogia hau, fin-fina barruan, eta hori sartu barruan. Eta gero plantxanein. Eta gero plantxan gurinarek. Hori oso nageratzen da. Hori olako jogur saltza batekin, olako... Nik ezakit hori nauen, hori araiez deitzen da. Hori, Bilboko jatetxe bat badau, olako Jordaniako eta, bueno, bertako gastronomiakin eta holan espezializatua, eta plater hori justu itzen daue, arkume aragixekin. Eta dau? Bueno, ni hain urrutien nintzen, nik... Bueno, eskatu diguten gainera, ez? Ez diguten eskatu egiteko... Zer eskatu digute? Musaka ez digute eskatu famatu batek? Bai. Julenek eskatu digu. Bai. Bera sortara joango zara. Bai. Baina musaka, bueno, hori badakizuek gaur egun, arkume aragi xeatu nahi baduzue, egun batetik bestera eskatu behar duzu, Segunean bertan, xeatzea makinan, gero garbitu inbar dute dana makina, xeatzekoa, birrintzekoa aragia, garbitu inbar dute arkume erabilezkero, ze ez da berdina, txala erobeia iriltzen baduzu, hori gero horrek erabiltzen juten dira. Hau iteko, egun batetik bestera eskatzen badizu zuen arakinai, arkumia hartu, eta horrekin xeatu egin, eta horrekin ingo zenukete benetako musaka bat. Hemen txorienen behin ingendun, eta gila da, saborea nortasuna baduka, potentea da, eta gaurko errezeta hau ardiarekin ingo gendu bezala, beste usai batzuk izango ziren hemen daudenak. Eta saporiak eta testurak baina aldatzen die. Bueno, aragixa bebai, pieza guk aukeratu dugu hau gixatzeko aragixa, baina txarana bebai, aldozue saietzak aukeratu, saietzekin oso nageratzen da, holan xamurra, beraz, bueno, putxo bat, nahi dozuena, beti esaten dugu. Honek, errezetak egoten die, moldatzeko zuek etxien daukotzunera, eta bueno, simple eta goxo jateko, guri gustatako ideiak emotia. Eta ideia bat, zigor? Bota. Doaitza bat emotia, eite bemanatu ja, Hori ere. Ideia gainera, ona. Idea propos, eta eske gaur da, lehengo eguna maratena, da azken eguna. Ez, egun batzuetan usten dute, datorren azte darte aukera hori zezan, holan jendeak aprobetxa. Trampa izan, horrati eman dira sustika. Zaten hori, zer otra honi. Bai, gaur azkenengo eguna, eta gaur ez baduzu ematen infernura jongo zaete. Horrekin, lehen garai batean beldurra ematen ziduten hori esan ezkero. Nik uste gaur egun ja jendeak horretan ez da. Ez da, jauste. Bueno, ez, berdin da, baki egun batzuetan gila aukera izango duzuela, baina, bueno, zetako utziko duzu biharko, gaur, ez utzi biharko doaitza bat gaur egin alduzun doaitza. Gero ez utzi, zagire, zara bat ez dago doaitzarekin hortik. Bueno, ulertu duzu, ez? Azkenean da, danoi eragiten dozkun, bueno, arazo bat, ez? Danok izango garela helduak, zarrak, danak dauzkagulako pertsona helduak etxian, senideak, lagunak, eta danok nahi dugu gainera, zahartzaro hori izatea kalitate honezkoa, luzia eta politxa. Beraz, zahartzaro aktibo baten alde, bizi bedi, bizi poza, eta gora gure aurtengo maratoia. Hori da, eta gora zuek hor zaudetelako. Eta gora plofa. Plofa da gurko errezeta Uzbekistanetik etorria. Eta hemen txea euskau, betxu. Aragia, hemen txea errebosten. Barazkixak bebai, sartu ditugu tipula bat, gozoa, eta 3 azenario. Berez, aukiko da ikutu gozo hori. Azenario horiak eta nasketa eta holan sartzen juze, azenario ezberdinakin da jolasten dute. Zaban, koloriakin? Bitxu, politxa. Da ontsa sartuko ditugu espeziak. Nik espeziak, 4 jarraitxut, baina 5. bat gehitxut azkenengo momentuan. Eta izango die, betxu, honek 3 ziurrenik etxian aukitze ditugula. Ziur, aukiko dugula piperautza. Hau da, klasikoa. Ziur be, kurkuma aukiko dugula. Ziur zenbatek. 10 batek? Zera. Kurkuma, gaur egun etxeetan? Kurkuma esposo aukitzen kurria bebai. Eta kurkuma antiinflamatorio moduan oso interesgarria dan zerbait da. Berentan, nik hartzen ditut, golpeak eta hartzen ditut daukat olako kurkuma aukeran, beti nahi gauza naturala gartzia, eta bauzko olako pilula batzuk kurkumanak. Naturala, bakarrik kurkuma dutza besterik ez daukare. Beitu, gero kuminoa, baukau bebai, hori nik uste jendeak bebai etxian baukara. Hau ez zainbeste, hau da martorria ziak, orduan engoitxuguna da, honek, txikitu. Eta gero hemen nik
jarri doze, betxu. Russell Hanut, da, bueno, herrialde arabirretan eta erabiltzen den espezia nahazketa bat, espezia ugari ditxuna. Baina, errezeta holan originalean ez zauen jarritxa, baina espezian kajoia zabadutenean txorienen, hor naukan gaina, pote haundi bat erosi gauen bere egunean. Eta hori ez da golan geisterik da esan dut, bitxu. Eben, koiarakadatxo bat ziur ondo datorrela. Beraz, ikusiko zen da. Patri, a ver, guk... Bueno, honek, lehenko hau, ingot. Patri, guk ez dakiguan berez, errezeta honek, imaginatu aldugu, ze espezie ere bili behar ditugun jakinda, ze zapori izango du gutxu. Baina guk ez dakigu, ez da, ez, hartzen badute beraiek hartu, eta bai, nik hemen marmitako piperrautz pixka botatzen diot. Baina Russell Hanut botatzen badiot, bueno, beste herria, nik jakingo nuke ezberdin da zura, nik bai, baina beste herrialde batetako sukaldaritza programa batean iten badute hori, ez dakite marmitako batek ze zapore daukan. Orduan esango, bueno, eta hor neukan pote bat Russell Hanut, eta esan dut, zegatik ez? Bueno, hau da, gure moldaketa itxeko. Eta, ostra, zeu saia, hemen eraitzen dugunean motrailua. Etorriko da, gainera behitu martorriakin gertatzen da, hemen komentau izan dutzu dugu, badauzela belarruzaintxu batzuk, igertzen dela desberdintxasuna freskotik, espeziara, ez? Adibidez, perrexila, legorrak, galtzen da gurasixa, albakak, zer esanik ez, martorria freskoan eta martorria hasian, dira, bi gauza guztiz desberdin. Berez, hau. Eta beti esaten duen, espeziakin ibili behar baduzu, eta espezia berriren bat hartu behar baduzu, errezeta batean, beti hasi gutxitik. Jartzen dizuela koiarakada erdi bat, koiarakada txiki bat bota jozu, gutxi. Zuzentzerik ez dago. Ez, eta bueno, bada, zuzentzia, bai, luzatu saltza, urpixka gehiago bota, agian patatak ez dituzte erabiltzen, baina bota patata batzuk, patatak beti zurgatuko dute zerbait, eta bestela animo, oingoan horrela jango duzue, bai horrengorako ikasiko duzue, koiarakada txiki bat bote behar duzuela. Ez dago besterik. Hori da, hemen txen, espeziatuak geratu da, betxu hemen zepena teknologiak ondeukan ez aukitzea gaitasun hori, zuei holan usaiak transmititzeko, baina honek usaintzen dau, primeran, hemen txaukau, aragizalda bat, aragizaldakin, estalingo, eta honek bideitxu 45 minutu. Ni bakitzu, eski gaur etxeko lan asko dauzkat. Zementxe dau, 45 minutu ostian. Tamainoan bet txikitu da. Murriztu inda, ez? Egozten horra, azkenean, konzentratu indira zaporeak, eta, normala moduan lurrundu egiten da, aragiak urpila badauka, eta konzentratu egiten da. Hori da. Eta ontxe, hemen botatzen galkona, plop desberdinak dauz, eta batzuk die saldatxu hauak, eta beste batzuk die lehor hauak. Azkenean, guk jaten ditugun arrosak bezala, ez? Edo mediterranean jaten dien arrosak bezala. Baina, honei ontxe gehituko zau. Honek irekiten itxen dagoenean, da salda bero dagoenean, botatzen galko, bai arrosa, bai txitxirioak. Beraz, hau da plater bat, potentia. Dauzkau hidratoak, dauzkau proteinak desente, dauzkau, barazkixak bai, ez, tipula da zen ere, eta dauzkau espeziak. Berez... Ikusietan hon dagoen herrialde hori, han fresko ingo du. Nik zupatzen dut, fresko ingo duela, eta hau janda gero, gorputzai laguntzen diogu, kaloriak sartzen gorputzen, ez? Eta hau, eta gero, unoski, eratekoan tea. Tea da, egunero, une oro eraten duten zerbait, eta errusiarrak egon ziren bere garaian hor, eta garaia horietatik daukatge ardo uzbekoa, ardoan kultura eta eta bertako ardauak eta badauzkate. Orduan, ezin dana sekula falta tea da, eta, horra aukera, eta bestela, bertako arduak ere izaten dituzte. Zego xo. Gozaltzeko, esan dut zuetenez, gozaltzeko hartzen dela teakin, eta gero bazkaltzeko ardauakin, ez? Holan geratuko. Ni gozaltzeko, hau, ena oso konbentzitzen. Ez? Ez. Nik onartzen du, noizian behin, guk etxian gazi gozaltzen dugula, ez? Zu mendira joaten zaren honetan da, energia biosun honetan, igual, plofa purtxo bat, honek, kirola dixendako? Ez nesopan.
hartu, kafesnia, ogisa sartuan, barra, Maria gaieta batzuk, golako argamasa batein, eta horrekin fenomeno. Noizian behin, egia da, guakamolea, ero urdai azpiko pixkatekin da gustatzen zait, etxian, astian egun baten gutxienez, arrautzan askia, ero tortilla, olako tortillatxo batein behar diete umei, gustatzen zaie, eta ez duzetan igande ero izan behar, aste bitartean ere, hartu eta beti aldatzen juten gara. Gozari berdina inoiz ez, beti aldatzen juten gara, ze pereaiatik izango bazan egia da, hartuko zituztela, olako, koloretako gaietak ero horra agertzen direnak kaja ikusgarrietan, baina, beti gure etxean, badakite, egunero aldatzen juten gara gozaria, eta holan pixka danetik jaten dugu. Goxo, da egia da, gozarien kontua oso kulturala dela, ez? Eta gu oso itxuta gauz, sepore lehunekin astera eguna, eta esnea, ogila, urina, nahiz eta kasia dugu gozoa izan, baina zapore lehunak. Baina hori Europan gertatzen da, eta... herrialdeetan ondo jaten dana, erresuma batuan bezala, jaten dituzten saltxitxak, eta onkiak, eta babarrunak, eta... Ostra! Horrek oso lehun ez dira azten. Honen antzera. Baina hori, Asian azten die fideuekin, fideo sopaekin, joaten zara holan Latinoamerikara da, bebai, babarrunekin eta arrosakin azten da beguna, eta Uzbekistanen plofarekin. Honek bie ditzu, 15-20 minutu, ze, txitxiroa jarri dutzagun aia egositxa dauz, baina arroza egin bida. Ur gehiago ikusi osue jarri dutzatela, ze azkenean, igual salda, putxo bat lusatzea bie dugu. Hori ez da pasatzen ez ebez, zuek ikusi zelan doian, eta 20 minutu nostian ikusiko ia zelan doen gure plofa. Ia plof? Ia plof usten gaituen. Edo plof. Zelan egongo da? Lapiko handitu egin ja, bai, ezke. Ez dut etxeko lanak egin ditu da. Gaur plofa dau, taldekide da nontzako. Gaur taterrak espero jendeak ekartzia, ze badau plofa mundu oso handako. Eta hau da. Boa. Hemen perrexia ukizkero, holan, kolorea putxo bat emateko. Bartorria, Patri, bartorrik gehiago, oin freskuan. Egia. Eta hemen txe, plater bat. Han, hotza itxen dagoenerako ziur ondo etorriko dala. Labani beharko dugu, Patri, hemen bie dugu, lagunan taldekidean ama etortzea da, probatzea da. Esatia ialturan dauen, segun plofa. Etxera emate dauka, tapertxo batean. Hori da, taperrak egongo die, hori bai. Bai, baina uniko jakinda nok eraman behar duen, iritsiko ote da taperrau bere elmugara, ez esaten digute, bagenekien guk hori. Gero esango da, bai, ama ikustau jakon. Hori bat, kumino, bora, etortzen zait. Hau da gure plof platera. Izena dauka... Plof. Plof. Ia, ber. Espezian kontu hau da, jate ituzu eta gero eta gehiago nahi ituzu. Eta egia da, ni saletzen nahi naiz. Itxumen aragizan, hartu gara purtxo bat. Bai. Espezietara eta... Egia da, behitxu jarri dutzagula aragizalda. Eta gero, honek daroiela 45 minutu, aragizaldakin kosinatzen. Gero arroza jarri dutzagula. Berez, bauka zaporia aragizana. Eta dauka, hori, arroza. Zerbait pikantea bota dizu? Piperautza. Piperautza esan normala. Ez da pikantea. Puntu bat, ez da pikantea. Nabaritzen da. Bai. Bai, pixat, bai. Nizkate torri. Flojo sabiz, Ez, gatu nahiz plof. Ontxe bizkotxuak ez dakit labian plof eingo dagoen, espero altzatzea, ez? Trinkoa da, Bai. Hau, zonen bai ingo digula, zale, ze gaztaina irinak ez dauka glutenik ez ebez? Hala ere, irin normal ere botako digu, baina, bai. Osa, ontxe plof ingo, holan ez? Horizontalki. Listo, ontxe gatoz. Eta bigarren errezeta, hasi baino lehenago, abesti tipiko bat. Gaztainak bizkotxoan dira, gaztainak bizkotxoan dira. Pentsatzen hauen, EITB maratoiko abestixa kantau bizinula? Ez, gaztainak bizkotxoan dira. Hori ez da, holan da, ez? Bota errezetalen bailen mesez eta hau ahaztu dezagun.
5, 4, 3, 2, 1. Hemen doa. Errezeta. Zuringoak adaskarekin arrotzen jarriko ditu. Erdi arrotuta daudenean, azukrearen erdia gehituko diogu eta ondo arrotu. Esne gainerako azukrearekin jarri eta hau ere erdi arrotuko du. Jarraian, bi naskiak batu, gero bi irinak gehituko dizkiogu eta hau labeko erretilu batean sartuko du labera ordu betez 180 gradutara. Moldetik atera eta ero gainetik kanela eta azukre hautza bota ondoren zerbitzatu. Orduan, hemen daukat, dagoeneko zuringoak saltzen dituzte, pasterizatutako zuringoak. Bestela hemen daude 230 gramo, gutxi gara 9 zuringo ero izango ziren. Hauek hartu eta jarriko ditugu olako, gure robotu batean, adaskarekin, eta hasieran azukre gabe. Erdi arrotuta dauzkagunean, azukrea gehituko diogu, eta ja hor, elur puntua emango diogu. Orduan, alde batetik, hau, arrotzen. Eta bestetik, hemen daukat, esne gaina hotz-hotza, oskailutik atera berria, eta hemen jarriko dut hori, azukrearen erdia gutxi gora bera, 300 piko gramo dauzkagu, Patri? Ixa ezer. Hau ez da izango fin-fina, eta esan dakoa, bi irinak erabiliko ditugu, hemen daukat kari irina, eta beste horren beste, eta pixkat gehiago, gaztaina irina. Bi hauek gero, baetuko dizkiogu honi gure zuringo eta esne gaina arrotuari, eta hau izango da, oinarria, nik horako molde bat hartu dut, baina zuek nahi duzuen erretilua erabitea, Bikain. Eta egia da, bizkotxo bat eitzeko aproposa dela gaztain irina, ze dauka zapore nahiko gozoa, ez? Bai, ados zaude. Bai, ados zaude, ez que jo nahi izan bazilatzen nolan DJ bat ematen nuela bi eskutara hemen zaratara. Egia da. Beti hemen, errebindikatzea ditugu, betiko errezetak, esku zeitxia gauza da, baina holan, bi makina batera jartzia. Eta hori, betu, Ezein. Silenziadora jarri diola, eskerrak. Jarritu, baina berez, gaztaina irina bada gozu hau, usaia bera bakarrik usaitzen duzu, eta baduka gozo ikutu bat, eta gaztainak errea daudenean badukate dultzia dira, gozoak dira. Eta esandakoa, hau gaur egun gainera oso modan dauen irin bat da, belardendetan aurkitzeko, ez dugu esango erreza, baina eskatuz gero, seguro zuhut eman zuen belardendara, eta beraiek ez badute, lortuko dizutela. Bai, eta enkarguz ziur, eskuragarri daukatzuela, eta egisa da, propietateak interesgarrixak ditzuela, eta da, dieta gorekatu bat mantentzeko oso aproposa, eta batez kilolarientzako bebai oso interesgarria. Ze normalian gaztaina hartzen da fruitule hor bezala, baina antzekotasun gehiago dauka zerealakin. Bai, ze, euneko 50 ura da. Karbohidrato, pilo bat ditxu. Eta dauka zuntza bebai pila bat, eta gantzetan da oso txikia. Beraz, irin bezala bebai, interesgarrixa da. Hori bai, da irin bat, trinkoa. Bai. Eta oso ondo datorrena da, umeak entretenitzeko. Hau da, gu udazkenean... Gaztainan irina? Ez, gaztainak. Hori bai. Udazkenean hartu eta zenbat gaztaina orainik poltsakada bat etxian gelditzen da. Janditugu egosita, janditugu erreta, janditugu purearen egin da, gehitu indie baita barazki pureari ere gaztainak galdarreztatu, mikroin labean, bakizu koska bat kendu, mikroin labean segundu batzuk sartu eta gero ondo zuritzen dira. Horrek purean ere sartu izan diet, eta, ala ere oparitzen ditu gaztainak. Behar baituzue? Berez, gaztainak pila daukatzu. Pila bat jaso ditu aurten, exageratu. Osea, aurten daukotzu, ereinotza pila bat eta gaztaina pila bat. Bai, ereinotza jadan erredu. Tomatiak pila bat daukotzu nien ez ditzu zuen beste eskaintzen, ez zigo? Baina tomatiak gero konserban iten ditu. Eta gaztainak ezin dira. Nik gaztainak ikusi ditut kontserba batzuk. Izostu. Gaztainak, bestela inaldozu hau nola da? Marron glase. Hori da, karamelatu moduan, eta ez da mermela da, baina gero jateko gozoan. Bai, gaztaina gozoak nik ikusi ditut kontserban. Hori itzen diela, azukretan erregozi, almibar baten edo, eta gero hori egin, txokolate urtuan biltzen badituzu, gaztain bonboiak. Hemen ez dakit egin izan ditugu, baina gaztainak barra dituzun hontan, ekarri da egin goberreztaren bat. Nik ekarriko izkizut, eta ero haiekin zu zer egiten duzun, zure esku, nahi duzun. Oso, ziure ingotena da, etxien, kozinau mikrobin labian. Ze egisa da, garai baten,
A ber, kontatu hori, argitu hori, nola? Zuk lehen ez da zu, mikrowin labia erabiltzen dela? Ba, eraila da, zuritzeko hauek, eta esnea beratzeko. Hori da. Ba, gaztainak itxeko ez, garai baten, ba, bi ezinu, sua, da, bueno, beste mototako tresna batzuk. Baina gaur egun aukitzen boso lankatilu bat, ura, da laban bat, listo. Mosketa batzuk egin, uretan sartu, 18-20 minutua nolan, bueno, ba, su ertainean mikrowin labian, eta listo. Baina hainbeste, bai, zuritzeko nik golpe txiki bat egiten di bakarrik, baina... Bi modutan alditxu guin, ba, modu leunian, edo modu azkarrian. Baina horre ja egosita aterako dira, ez? Bai. Bale, egosita, oso ondo, bale. Eta, bueno, ba, goxuak. Hemen ikusi duzu, behin erdi arrotuta dagoenean, zuringua, azukrea botatzen diogu, eta oin itxingo du, ja gorputza hartu arte, hau da, ataratzen dugunen arte, hemen adazka hartu eta holako potxokien bezalako txapela tatzen zaigoion arte, hor izango ditu, eta hemen daukat esne gaina erdi arrotuta. Oso, no? Gaztain eta irin, gari irina baetuko ditugu, gatz punta bat ere botako diot, eta hau gero bi osagai hauekin nastia besterik ez da. Hemen, betu, vainilla, likido pixka bat ere, botako diot. Berez ez gaina bota berneo, baina, bueno, badakizu, hemen, oin ikusi dudan esan da, hombre, hemen zaz! Dana leku bardinera doinez. Dana leku bardinera doa, improvisazioa zoragarria da. Ba, gaztainak osasuntxua die, kaltzioa eta magnesioa daukie, eta honek, ba, ezinbestekoa die gure osasun fisikoa ondo mantentzeko. Eta osasun fisikoa eta osasun mentala ondo mantentzeko, zigor, ezin barrea. Bai. Asko gogoratzen gaiz, baina garrantzitsua darako mesua, EITB maratoiana. Ekarri zuen doaitzak, ikusi, deitxu hemen daukatze pantailan informazio dana zuen ekarpenak eiteko, eta azkenean bada, zahartzaro aktibo eta osasuntxu baten alde iteko kampaina, ez? Azkenean bizibedi, bizipoza hori da gure leloa, eta iten dago, bizitza luze baten alde, eta batez be urte luze horrek, ahalik eta oberen bizitzeko. Ondo, kalitatezko urteak behar ditugu. Hori da. Eta horretako, kalitatezko gozokiak, eta ez dugu esan. Hemen, esan dugu, zer letxe. Han, tea hartzen baute, gupe te bat ingo dugu, eta hemen daukagu, dagoeneko sartu ditugu te belarrak hor barruan, eta gero bizkotxoa, Zerbizatuko, bagitzuteak bere denborak bide itxula. Eta pasen gara denboratik. Nik uste bai, bestela honek gero hartzen dagoen zapore mingotza. Ez gen infusio kontuak eta nik hartzen duan infusio bakarra, kafia da. Eta ez aztu, kafia ere infusioa dala. Bai. Orduan, hori hartzen du. Baina, bueno, berdea hain du, te berdea daukago. Eta, bueno, baetzen hemen pusketa batzuk gehatzen dira, eta horregatik garrantzitsua da irinak eta bizkotxo batean baetzia. Ze bestela, guzti hauek, ezinan ondo naziko, pusketak eratuko litzaizkiuke, eta inok ez ditu nahi harrapatu irin atal hauek, ero bolatxo hauek, bere bizkotxoan. Orduan, ondo baetu, eta gatz pixka botako diot, eta hau naziko dut orain, aurrena, bueno, ez biek inomen, ez negaina botako dutorra, eta ero bi hauen naztuko ditut, eta labea ondala eroi gara dutan dukot, Da, gaztainan kontuekin gabizenez, egin gu berba, zuk ezagutza dituzu, kirikin hausiak. Ez, bota. Kirikin hausiak, edo, bueno, igual ezagutzuko zu, kirikino ezi bezala, edo gaztaina ezi bezala. Ez holan, mendixen egoten dien honek, olako ezi, arrisko ezi batzuk olan borobila dienak, ate bat normalian aukitzen dabe. Baina, bueno, nik bordatxo, ardik eta sartzeko, baina isenenekin holan ditzeiak ira. Bai, eta horre die gaztainak aukitzeko. Apai? Bai. Hori gure inguruan ez da solakorik. Geixenak egoten die Orozko eta Gorbeialdian. Eunda mazazpi dauz holan inventariatuta, eta da, garai baten industria zaulako pila bat gaztainana, eta horrek itxen ziren, Gorbeian eta Orozkon, bertan bildu, gero emakumiek eta umiek jartzen zabien, holako animalixen ontzixetan, eramaten zaren hori garraioetzen zaren Bilboraino, eta gero Bilbotik joaten zaren Alemaniara, Herberetara, Inglaterrara, eta kristoneko merkatua zauen. Gero merkatua jetxin zan, edo demandaia ez zauen egin beste, baina bihurtu die gure basoetako, edo, behintzat,
gure Euskal Herriko leku batzuetako basoetako ikurrak, eta ikuste dituzuenean, batek pentsauko da, ze izango da, trampa bat animan itxandako, etxe bat olan Ez que ez dakit hor gorbealdian ikusi eta nik uste nuen, ez dakit ardikero sartzeko, ero gana handako izango zen zerbait izango. Gaztainak biltzeko. Guk egia esan nik hor, bastakit jendea haukan, ni behintzat Durangaldetik gorbeia ez daukagu urruti, baina hor jendea Bilbotik eta pixkako gorbeia da, oin gabona datozen honetan, jende pila bat egun hauetan gorbeia igoko da, guk egia esan, anboto dut egin da bertan, beti anboto aldera botatzen dut, ez dauko itxuraik gorbeara juteko. Nik, zateizu, gorbea igo naiz, nire bizitzan 6 aldiz ero, eta horietatik 3, izin da 3 handitan bertatik pasatzen zalako. Baina bestela, ez dauko itxuraik bertara juten. Ez Orozkon gainera oitxura handixa dau, eta usta amaieran, lehen eitzen zen, gaztaina festa bat, edo holan, eta ondiokan hori gogoratzen da, ze Orozkon dauke urtero, urria bukaeran, Orozkoko gaztain eguna. Eta bertan eta gainera, ibilbideak eta antolatzen die, honek esixak eta ikusteko, da aztertzeko, da holako... Datorren urterako plana, baukau, behitu komentatuko kuadria, baina esan... eta politxa da, gure lurreko bazterrak bai ezagutzia, igual ezagutzegu, tipikuena, baina zenba gauza, ez dakizkigunak. Beraz, hemendik animatu, turismoa geuria itxera bai. Bai. Bueno, emeki, gehitu dizkiot, bi irinak eta gaz pixka bat. Ikusi eitxutor lanian, ze trinkoa da, Bai, hau da... ikusten da, lehenengo plater moduan hori jaten badu. Gero bigarren postrea, hau? Hortako indozu infusiaz digestiboa oran bukatzeko. Bai, eta eskerrak esan horrek kuminoa dauka, eta horre lagunduko hori digestiora, siesta hon bate bezala, digestio hori nik uste dut ez diola zer laguntzen. Eta ez da izan behar siesta orduko betekoa, Zaila, ikuste zaituzte, zuek gaur ere plana egiten, ordu beteko siesta botatzeko etxian. Siesta batzuk esaten daue. Pijama da hori nalana, ez? Hori gehiagizkoa. Ni ez dizuet esango inoiz ordu erdiko siestarik erostu da ni bota, eta gehiago ere, baina normalean 15 minutukin, nahikoa izaten da, eta... Hori aldauenak nik 15 minutu lo bakarrik ezin joten. Ja, lo itxeo denean da, loiteko ordu bat, bentsat. Eta oian, ero sofan. Ez que ni sofakoan ez. Ni ez que gero sasoi txarrakin altzatzen, 15 minutu dan. Bai. Ni, behitu, hori bai, sofan izan berda, ni oera mesedez, ez? Eta, han, 15 minutukin. Hone pixka gehiago behar du. 50 minutu, 180 gradutara, eta gero... Berez bitxartian siesta botaku, o ze? Korrek egiten egoz pixka. Vale. Habemos bizkotxon. Fuerte sauze hori altzatzeko, Pixatu iten da. Bitxo, ongara lantaldeko gero hartu dute eta ze barko zu matxetia, ero Jesus, hainbestako izango da. Kiba, aixi, esageratu badala. Bueno, oin, mortuzko ditugu olako serra batzuk. Vale. Eta, hau, trinkua da, usaia botatzen zuen, kafesnia, tea hor dugu, prest, eta, horrela. Harriko. Iepa. Ni beti txokolatiak inabil burua maia, txokolate bero urtu batekin olan gainien, Ez. Hau, honi gainean, kanela, eta azukre hau botako jo. Lehen bakarrik 300 berrotamar ramo azukre bakarrik bota dizkio danez, eta hori gutxi danez. Gutxi pentsatzen gatu, ez da? Gutxi iruditu zait, orduan ningo duna da, hemen, hasiko du. Kanela eta azukre hautza, hau, holako irestontzi baten jarriko dugu, eta txak. Ose ona. Itxukutu batzuei ezaina gustatzen, kanelan eta hau aukeran dago, baina berez honek bestela gaztainan zaporea besterik ez dauka, Eta honekin ja, kanelan gehigarria daukau. Hori zuen aukeran uste dizu. Hemen dago gure gaztaina bizkotxoa. Ja, ba. Mira, testu dauka, ezea. Bai, ez beldurra da.
Osa, brownie batek aukiko zauen testuria holan, ez, nik uste dut gaztainak ematotzala ezetasun puntu hori, oso goxua dauz igor. Kanelan puntuakin. Bai. Bueno, Eta samurra dago, Nik uste nuen trinko hau aterako zala, baina, a ber, tea, indugunez, hartuko dugu. zigor, honen ostien zena ez dugu etako siestarik. Atzaldia basan nolan merixen da goxo-goxo bat. Miteli, ordu erdi. Ordu ete ja hori da bizio. Eta gainera telefono hartzea joan behar dugu gero. Beraz? Bueno, alarma jarriko torduan, siestarako. Berez, bueno, Dia, berriro, ondo bizi? txorienen, bai, Bixar berriz izango gara, da? Bizi bedi? bizi posa. Agur.